Egun ondan hori, hasiera emango dutzagu musika eskolako urteko azken artezkaritza batzordari eta ez urtekoa bakarrik, baizik eta musika eskolaz beren beregi izango dan azkenengo artezkaritza batzordari, aurrerantzean gitzo kulturaren barruan jorratuko direlako musika eskolako gaiak baita be. Beraz, gai zerrendari ekingo dutzagu, lehenengo puntuen dekogune da 2024ko urriaren 23an izandako batzarraren akta onesteko proposamena. Ez dugu zebe jaso, bideoakta da izatez, besterik ez balego, hau batez onartutzat emongo ganduke. Ez dagoenez, hau batez onartuta. Urrengo puntu izango litzateke, zuzendaritzaren 3 hileko txostena bete beharrak ordaintzeko legezko epen beterazpenari buruz. 03/2024, 3 hilabetea. Txostena, deialdiagaz batera jaso dozue, eta azkenengo horrian ondoriotan ikusten da moduan, ordainketen 100 lege epen barruan egiten da, epe barruan ordaindutako fakturen 100 erregistro dataren ondoreko 30 eguneko epen barruan onartu dira, eta Andres Isasi musika eskolaren ordaintzezko batazbesteko aldia aztertutako aldian 11,10 egunekoa da, eta 2 egunekoak uztailean eta abuztuan hurrenezunea. Hor dakizue oporraldiak ere badaukagu zala, eta beraz horregaitik 11 egunetara igotzen da. 2024ko 3. hileko ordaintzan batazbesteko aldi globala, 6 egunekoa izan da, 6,05, hain zehatz, mehatz, eta gehienezko muga gisa, dakizue 30 egunetan jasota dagoela. Beraz, behin faktura jasota, bizkor baten ordaintzen dugu. Honen inguruan ezer espalego, urrengo puntura joango gineteke, presidente Andrearen informazio puntura, eta honetan ikusi dozue deialdiagaz batera zelan joan jatzuen asteotan eukiko dugun musika eskolako aktibitateak, ezta? Batzuk publiko zabalera eskainitako programak ikusiko dozuez, beste batzuk kontzertu didaktikoak dire, harremanak hartzeko musika edo musika tresnakaz batera, eta bestera baten ikasi ahal izateko klase batetik kanpo. Eta gero ikusiko duzunez hainbat gabonaldia heltzen da, trimestraren amaiera, beraz gure hainbat eta hainbat ikasleren entzunaldiak eukiko dugu egunotan eta asteotan ikusgai, edo hobeto esan da entzungai, entzunaldiak dira eta. Eta orduan, kalejirak eukiko dugu, gabonak animetan hasteko, eta horrek gure ikasleak egingo da bez. Hori da daukaguna, beraz, hori da programazioa. Galdezkeetan, idatziz ez dugu SB jaso, ez dakit hau ezer esateko deko zuen, ez badau, artezkaritza batzorde amaitutzat emongo genduke, gabon zoriontzuak euki, eta datorren urterak, plenoa daukagu datorren astea. Venga, gero arte agur.